Ongi etorri herriz herrira, gaurkoan Mendigorriara etorri gara. Iruñetik 29 kilometrora kokatzen den herria hain zuzen. Bertan, Andelo hiri erromatarra eta gaur egungo Mendigorria herria ezagutuko ditugu bertako herritarren eskutik. Goazen ba! Esan bezala, gaurkoan Mendigorria herria ezagutuko dugu eta herriaren nondik norakoa jakiten hasteko lehen elkarrizketa Eunate López herriko zinegotziarekin egingo dugu. Egunon, Eunate? Egunon. Zer moduz? Ongi. Ongi, hasiko gara elkarrizketarekin, baina lehenik eta behin gure ikuslea koka daitezen esaiguzu geografikoki non dagoen Mendigorria herria. Mendigorria Nafarroaren erdialdean dago, iparraldean Gares herria daukagu eta hegoaldean Larraga eta Artasoa. Garesera 7 kilometro inguru dauzkagu eta Larraga eta Artasoan berdin. Eta Iruñetik 29 kilometro inguru. Ongi kokatua dago esan dezakegu. Bai, gainera errepideak onak dira. Mugitzeko. Eta administratiboki ze eskualdetan sartzen da? Bueno, administratiboki hitz egiten badugu, daukagu Tafallan, Garesen eta Iruñan. Orduan, nahiko nahaztuta gaude hori buruz hitz egiten badugu. Bai, argi geratzen zaizu zuei? Hori da arazo bat. Azkenean, batzutan ez dakigu, nora, joan behar dugu, Tafallara, Iruñera, Garesera, medikua hemen daukagu Mendigorrian, baina larrialdia jetzi behar gara Garesera. Gero, larria handiagoa baldin bada Iruñera. Nekazaritza edo abeltzantzaren inguruan mugitzen baldin bagara, Tafallara gauza batzutako eta beste batzutako Iruñara. Orduan, nahiko nahazia dauka jendea. Arloka sailkatua duzu orduan. Bai. Eta, gaurkotasun gaia du Nafarroako gobernuak udal maparen berrantolaketari ekin nahi diola. Lege proiektu honen arabera, Nafarroa 12 eskualdera izatera igaroko litzateke. Ze iritzi duzu honen inguruan, zertan eragingo lioke horrek Mendigorriari? Gure iritzia eta nire iritzia bada lege ona izango dela Mendigorriarentzako. Zergatik, esan dizudana. Azkenean ez dakigu nola mugitu behar garen. Gauza batzuk Tafallara, beste batzuk Garesera. Orduan, eskualde modu honekin, espero duguna da dena leku edo gauza gehienak leku batean kokatzea. Eta herriarentzako hori azkenean jendea ez da zorabiatuko, ez? Osea, azkenean hasten dira, eta hau nola joan behar du, edo zer egin behar du? Ja, dauka leku konkretu bat, eta mugituko gara leku ara. Gure ustez hori legea hori markatzen du. Orduan, hobekuntza izugarria izango litzateke Mendigorriko biztanleriarentzako. Zuek ere bat baikorra zarete orduan. Bai, bai. Ongi. Ez du izatez iruindarra zara, baina aipatu didazun moduan, 20 urte inguru daramatzazu ja hemen Mendigorrian, ze bilakaera izan du herriak azken 20 urte hauetan edo? Bueno, aldakuntza, giroaren aldetik nahiko hobetu da. Oso lasaia da, biztanlerien artean giro ona dago, eta herri bat da, ez duela aldaketa izugarria jasan 20 urte honetan. Mantentzen da, bizimoduaren aldetik. Hori da, jarraitzen du nahiko berdina. Ez dira egon aldaketa izugarriak. Eta biztanleriari dagokionez? Hemen migrazio gutxi daukagu, eta biztanleriari kopurua ez da aldatu 15 urtetan, ibili gara, 1000,986, 980, momentu honetan gaude 1086, orduan biztanleria ere ez da aldatu, mantentzen da beti. Zein dela esango zenuke Mendigorriaren potentziala? Turismoa. Turismoa, hemen kanpin bat daukagu, eta orduan gero Andelos daukagu ere. Eta inguruko herrietan ere daude gauzak ikusteko.
Orduan, Mendigorria erdigunean dago, eta nahi baduzu, hori Garesen dago, Zubi, Erromatarra, gauzak interesgarria da, Monasterio de Unatere dago, orduan, nire ustez, turismoa da Mendigorria duen potentzia izugarria, hemen industriaz daukagu, beraz turismoarekin jokatu behar dugu, urtero, vamos. Eta alderantziz, gabezia edo falta zaiona? Garraio bidea. Mendigorrian bizitzeko, nire ustez, kontrabizio edo handiena da garraio bidea, zergatik. Kotxea ez baduzu, Mendigorrian gelditu baldin bazara. Autobus publikoa ez dira 10 minutero edo orduro pasatzen. Nahiko hor larritasuna handia. Mugatua da, ezta? Orduan nahitaezkoa da autoa izatea. Autoa izatea, orduan horregatik mugatua dago jendea hemen bizitzen baldin bada. Baina, moldatzen gara, ere daukagu taxi bat orain, bai, orduan, taxi zerbitzuarekin, jendea mugitzen da ere, bai. Eta nolakoa da hemen bizimodua, Mendigorrian? Oso erosoa, jendea nahiko irekia delako, norbaitek etortzen baldin bada norbaitek berria, laizter laguntza ematen da, zerbait behar baldin badute, jendea nahiko irekia da, eta oso lasaia. Azkenean ezagutzen gara guztiok, eta orduan, umeak egon daitezke kaletik jolasten, arazoren bat baldin baduzu daukazu laguna edo zure etxe ondoan bizitzen dena, beti dagoela pres laguntzea. Jendea irekia eta hori, oso ongi etorria ematen dute. Eta herritar nortasun hori duen herria da, herri bizia da? Bai, gainera hemengo jendea hemengoa da. Involukratzen da, gauzak egiten direnean, parte hartzen dute, bai. Eta gauzak nahiko prestatzen ditugu Mendigorrian, jendearen laguntzarekin. Mendigorriko jaiak, hemen komisio bat egiten da, eta parte hartzen dute 20-25 pertsona, eta guztion artean prestatzen ditugu jaiak, abuztuko jaiak, otsailako jaiak, ere bai, guberriak, prestatzen ditugu guztiok elkarrekin. Eta orduan jendea parte hartzen du, ateratzen da kalera. Gero edozein emanaldia edo dagoenean ere ateratzen da kalera, musikarekin, oso herri alaia da. Eta parte hartze horrek egiten du baita ere, bertako herritar sentiaraztea. Hori da. Herri askotan bai hori faltan botatzen dutela adirazi didate, herriaren parte hartze hori, baina Mendigorrian ez da horrela. Ez, Mendigorrian nahiko parte hartzen dute, bai. Gainera gauza pilo bat egiten da jendearen voluntatearekin. Dena ezin dugu ordaindu. Orduan beti gauzak ateratzen dira oso ongi eta jendea parte hartzen du pilo bat. Eta iritziak ematen dituzte, hartzen ditugu kontuan eta guztion artean prestatzen ditugu gauza. Eta hori egiten du, esan dizudana. Azkenean guztiok ezagutzen gara eta ongi eramaten gara normalean guztiok. Zerbitzuei dagokionez, ze falta da zure uste, zer hobetu beharko litzateke, garraio publikoa aipatu didazu, bada besterik? Adibidez, medikuaren asuntoa hemen ere daramagu hasieratik, legislaturaren hasieratik, eskaera batekin hemen eskatzen duzu joateko medikura eguna eta daude itxoiteko zerrendak. Eta, klaro, oso herri txikia da, ez gara 300 biztanle, baina ez dugu ulertzen nola itxoin behar dugu 2 egun medikura joateko. Orduan hori ere gure ustez hobetu behar dela. Beste gauza batzuk, haurtzaindegia daukagu, igerilikoa daukagu, eskola daukagu, tabernak ere ditugu, ludotek, liburutegia daukagu, daude dendak, alde horretikan ongi gaude. Bai, nik ikuste dut hori hobetu behar dela garraio bidea eta medikuaren asuntoa da guretzako larria bi puntu horiek kontuan. Eta azken galdera moduan nola definituko zenuke herria? Herria? Esan dizudana erosoa bizitzeko, jendea ongi etorria ematen du,
eta herri polita da, eta azkenean oso lasaia. Lasaitasuna, bizi zaitezke hemen Mendigorrian. Eta hitz bat aukeratzeko esango banizuke agian, lasaitasuna? Lasaitasuna, bai. Ze ongi, primeran, eunate mi esker tarte hau eskaintzeagatik eta herriaren inguruko xehetasunak azaltzeagatik. Zuei aukera hau emateagatik, azkenean Mendigorria hor gelditzen da eta nafartar asko ez dute ezagutzen. Eta herri polita da. Dudik ez, orain joango gara ezagutzera. Bale, oso ongi. Beti bezala, Mendigorrian ere aurkitu dugu herriko txoko eta bazterrak erakutsiko dizkigun bolondresa. Gaurkoan, Otxando Irurtia, egunon? Egunon bai. Zer moduz? Ongi. Gaurko bisita gainera, toki kurioso batekin hasiko dugu, azaldu guzu pixka bat, Otxando. Hemen gaude Mendigorrian, handioko terminoan, eta hemen handionen topatu izan dira brontze eta burdinaroko astarnak, eta Kristo aurretik bigarren mendean erromatarrak etorri ziren, eta handeloko hiri erromatarra eraiki egin zuten. Hiri hau nahiko handia izan zen, 18 hektarea esan zituen, eta 3000 biztanle, gaur egun inguruko herrietan, baino jende gehiago bizi zen garaiotan hemen. Izena handelo zen, garai horretan horrela deitzen zitzaion? Bai, Ptolomeok aipatu zuen idazki baten, aipatzen digu handeloko hiria, eta bertan etorri zirenean baskoiak bizi zirela. Eta gero Pliniok ere aipatzen du handelondarrak zergak erromari ordaintzen zizkiotela. Historia handiko lurrak dituzu orduan hemen, Bai, hemen inguruan historia handia. Bai. Izan dugu, bai. Eta zehazki honek, leku honek ze funtzio zuen? Aipatzeko pixka eta zeko nese hiriarekin. Bai, dudik gabe, bai. Hemen egondako hiria, esan dudan moduan, nahiko handia izan zen. 3000 biztanle inguru aipatu duzu, bai, handia da, bai. Eta bertan, bi euskal jainko zen harak topatu izan dira. Bat da Larrai jainkoesaren inguruan, bertan badago idatzita horretan Larrai izena, eta Erensai jainkoen izenak. Baita ere, hainbat mosaiko topatu izan dira, termak, arropa garbitzeko tailer bat, eta kalen antolaketa ere, erromatarrek egiten zuten moduan, baukate iparraldetik hegoaldera eta mendebaldetik ekialdera baituzte beraien kaleak. Horrela antolatuta zegoen orduan. Hemengo aztarnen laurden bat edo bosten bat dago kanpora aterata eta gainontzekoa jantzen du lurpean. Baina agian hemengo gauzarik kuriosoena, handelo hiriko gauzarik kuriosoena da bere sistema hidrolikoa. Mendigorrian bertan baditugulako urtegia, hurbiltegia eta hiria. Orduan hemendik 3 kilometrora Iturrandu zen, bazegoen bertan hurbiltegia eta handik ekartzen zuten ubide baten bitartez onarte honako deposito honetara. Orduan ubidearen zabalera aprobetxatuz, maldan beran zegoenean zabaltzen zuten ubidea, eta maldan gora zegoenean pixkat estutzen zuten presioarekin heltzeko onarte. Bazituzten beraien teknikak orduan ondo estudiatuak, bai. Erromatarreko horretarako oso finak ziren. Eta makina bat antropologok disfrutatu du baita guzti hori ikertzen, eta aztarna guzti horiekin. Baita, hemen daukagu depositua, ikusten denez, bi fasetan erekita izan zen, eta gero hemendik ura bideratzen zuten
Andelo Iriraino, ezta? Bai. Han Castellunaku bat bazegoen, iturri moduko bairakin bat da, eta etxe guztietara seneltzen, baizik eta ararteltzen zen, da hortik ura hartzen zuten. Guztiak bertara joaten ziren, gero banaketa egiteko, ezta? Eta badaukana da urzikinen estolderiaren bat, kanporatuak izateko. Hori baukate. Ez zuten urgarbi hartzen, joan bat ziren iturrira hurbila, baina gero bereik zeukaten zikinak kanporatzeko sistema. Zema gauza interesgarri kontatu dizkiguzu, Otxando. Jarraituko dugu herria ezagutzen, primeran. Museora karri gaituzu orain, Otxando, gaur itxita dago, baina aipatu didazun moduan asteburuetan irekitzen da, ezta? Bai, asteburuetan irekitzute museo hau, eta nahi zenez gero, bisitak ere kontzetatu daitezke. Hemendik sartzen gara Andeloko hiri erromatarrera, eta hemen erromatarrak bizi izan ziren Kristorretik 2. mendetik 4. mendera arte. Eta hemen baita ere Erdi Aroko arte jendea bizi izan zen bertan. Hemen Andeloko hirian. Bai. Eta museoan barruan bertan ze aurkitu dezakegu? Hainbat lan-tresna ikusi dezakegu eta sistema hidraulikoaren maketa handi bat ikusteko nolako eraikina egin zuten. Orduan da pixka bat, garai hartara bidaiatzea, ez da, historian zehar, eta bizitzea nola bizi ziren, ez tresna eta instrumentu erabiltzen zituzten, eta ongi, polita. Andelo erromatar hiritik barrena jarraitzen dugu Otxandorekin, eta oraingoan ermitara karri gaitzuzu. Bai, hau Handiongo baseliza da, 13. mendea sortu zen, baina hainbat berrikuntza izan ditu. Eta bere hormetan ikus daitezke hainbat erromatarren hilarri. Hemen ere maiatzaren batean erromeria bat ospatzen dugu. Eta guztiak elkartzen gara, baskariak egiteko eta artean egoteko. Ongi, jaizaleak ere bazarete orduan Mendigorrian. Bai. Eta ikusten dut hemen udalekuetako aurraketare hurbiltzen direla, sarri ezta? Bai, hemen ere baditzak badauka baitu udaleku batzuk. Ongi. Erromatar hiria atzean utzi eta gaur egungo Mendigorria herrira etorri gara orain. Nondik hasiko gara, Otxando? Hasiko gara Martin Salvador kaletik, bertan 17 eta 18. mendeko etxe asko daude, horietako askok berarmarria dutelarik. Kale hauxe da orduan, ezta? Bai. Bera. Gogozen ibiltzera. Bai, jarraituko dugu. Jarraituko dugu. Hemen gaude herriaren erdigunean, Foru plazan, eta bertan baditugu udaletxea eta San Pedroko eliza. Udaletxea 17. mendekoa da, eta bertan 15. mendeko armarria dugu. Eta hau da, harrian dagoen udal armarririk zaharrena, Nafarroko udal... Nafarroa guztitik. Batxor baduzu orduan hor.
Bueno. Eta hemen dugun eliza Erdi Aroko eliza baten gainean eraikita dago, 16, 17 eta 19. Mendean eraiki zen eta pena merezi du ikustea bertan dagoen organoa eta hainbat erretablo. Gotiko, errenazimentu, barroko eta neoklasiko estiloko erretabloak ditulako. Informatua zaude Otxando? Bizka da, kulturzine gutzi izan da, informatu egon bat. Hori da. Ikusi dut hemen merkatua ere badagoela gaur Foruen plazan, ostegun ere izaten da? Bai, ostegun izaten dugu merkatua hemen Foru plazan, bai. Mendigorriako kaleetatik barrena jarraitzen dugu Otxandorekin eta Otxando ze txoko aukeratu duzu gaurko bisitarekin amaitzeko? Bisitarekin amaitzeko aukeratu duan txokoa honako hau da, etxe honek, etxe hau da herriko etxerik zaharrena, 14 eta 15 mendekoa, eta defentsa dorre bat izan zen. Eta hemen atzean genukan herriko harresia, baina 16. mendean Cisnerosek bertako harresi guztia eraitsi ziguten, orduan ez dago harresia ikusterik. Baina hau da garai hortatik, Erdi Arotik dugun geratzen den etxerik zaharrena. Eta egun jendea bizi da hemen? Bai, egun jendea bizi da. Aipatu didazu lehen gainera, hemen bertako hormak sekulako lodiera dutela, ezta? Kriston oinarria dauka, metro eta pikuko oinarria dauka, eta gero joatena pixkat finago egiten, hemendik goruntz. Gaur egiten duen beroarekin orduan barruan fresko egongo dira. Primeran egongo dira, bai. Ongi. Primeran, Otxando, mila esker benetan horrela erakusteagatik herria, xehetasun guztiekin, horrelako informazioa emateagatik, eta beste bat arte. Mila esker zuei etortzeagatik eta gure herria erakusteagatik. Ongi izan. Berdin, aio. Mendigorria herria ezagutzen jarraitzeko beste herritar batekin mintzatuko gara orain. Aritz Erro Lagun Artean elkarteko kidea da. Egunon, Aritz? Egunon. Zer moduz? Ongi. Sargori dugu, baina, beroa. Ez da hemen itzalean freskuran gare. Zu Lagun Artean elkarteko kidea zara, kontaidazu noiz sortu zen, ze helbururekin? Sortu zen 2013 urtean, batez ere Euskaltegiko talde batek, gero jende gehiago ere animatu zen, baina Euskaltegiko talde batek sortuta, eta korrika kulturalen barne zer prestatzeko asmoarekin. Orduan, erabaki genuen egitea herri inauteriak korrika kulturalaren barne. Orduan, nahiko pozik geratu ginen, nahiko ongi atera zen, eta orduan erabaki genuen jarduera gehiago egitea urtean zehar. Orduan hor sortu zen Lagun Artean. Lagun Artean elkartea. Bai, hori zen. Eta gaur egun ze ekintza, ze ikuskizun antolatzen dituzu, ze ekitaldi? Egiten dugu batzuk urtero, eta beste batzuk noizbehinka egiten dugu, ez? Korrika kulturalen barne beti egiten dugu zeo zer. Gero Gabonetan, Lentzerorien antolaketan laguntzen dugu Guraso elkartea baita ere. Gero, aipatutako herri inauteriak, egiten ditugu jai txikietan, direla otsailean. Orduan, jai txikietan ostiralean egiten ditugu herri inauteriak. Eta horrez aurretik, aurreko asteetan egiten ditugu baita ere mozorrak prestatzeko tailerrak, heldu zein txikientzat. Eta herritarre parte hartzen dute lagun asko? Bai, herri inauterietan bai. Beste batzuetan ez hainbeste, baina horretan bai, ez? Orduan, gero, ekainean ere egiten dugu udako solstizioa, osea, sua, eta suaren inguruan malabareak edo kontzertuak, txistorrada eta lako gauzak. Eta hori, gero urrian egiten dugu, Nafarroa Oinezerako baita ere autobusa antolatu. Antolatzen duzu. Bai, hori dira gutxi gora bera urtero egiten ditugun gauzak, ez? Ez dira gutxi, Gero egiten dugu, noizbehinka egiten dugu baita ere Zuhaitzaren eguna, behin egin genuen zuhaitzak landatu, beste aldi baten egin genuen aurretik landatutako zuhaitzei plastikoak kendu, gero egin dira film emanaldiak baita ere, batez ere ikuspegi feminista batetik, ez?
eta gero, ez dakit, futbolin txapelketak, eta, bueno, zenbat gauza egin ditugu, bai. Eta zuek antolatzen dituzuen ekintzez aparte, herrian bada beste egitarau bat, beste ekitaldi batzuk? Bai, bueno, herriko jaietaz aparte, jaiak handiak dira abuztuan eta gero txikiak otsailean, otsailean horrek egiten ditugunak, hori, erreinauteriak. Gero dago baita ere, Andeloko jaialdi erromatarra, egiten dela ekainaren azkeneko asteburuan, normalean, eta hor... Ja pasatu zaigu hurrengo urtean, etorri beharko dugu orduan ikustera. Eta hor, hor egoten dira antzerkiak, hitzaldiak, zenbait gauza daude. Eta gero hortaz aparte ere, egiten da, orain hasiko dela, hemendik gutxira, nazioarteko musika jaialdia. Orduan hori izaten dira musika klasikoko kontzertuak, eta zuzendaria bertako piano-jole arrakastatsu bat da. Eta zer eraikinetan izaten da, hemen herrian bertan? Hemen herrian zineman edo elizan izaten dira kontzertu horiek. Egitarau mordoa dituzue orduan urtean zehar? Bueno, badago zerbait. Usten dut herri bizia dela, gauzak antolatzen diren herria. Bai. Jendea mugitzen da, ez? Mi esker, Aritz, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, etortzeagatik. Elkarrizketa emateagatik. Ongi izan. Bale, berdin. Ikusleok hauxe izan da guztia gaurkoz. Mendigorrian ere izan dugu zer ikusia eta ikasia. Hurrengo saioan Nafarroako beste herri batean izango gara, beraz ez ezazue galdu. Bitartean, ongi segi. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.